Kaixo, Aiora naiz, Arianariko sortzailea eta mankomunitateko joskintza ikastaroetako tailerista eta gaur ikasiko dugu prenda bat sobreilatzen. Oraingo honetan prenda bat sobreilatzen erakutsiko dizuet. Sobreilatzea da prenda hori bukaerak ematea, ados, ariak eta esateratzeko. Orduan, normalena izango litzake, prenda hori argia baldin bada, kolore argi bat erabiltzea sobreilatua egiteko, edo behintzat kolore berdintxua hartzea. Baino, nik kasu honetan erakutsiko dizuet kontraste egiten duen ari batekin sobreilatua egitea, zuek ongi ongi ikusteko nola gelditzen den. Egin behar duguna da, behin horratza enhebratuta dugunean eta korapiloa eginda. Alik eta oialaren bukaeratik hurbilenen egin, eta puntadak egin behar ditugu diagonalean pixka bat, eta nolabait distantzia respetatuz bata bestearen artean markatu. Oialaren kolorearekin lan egiten baduzuen, akatsak gutxiago ikusiko dira. Behin, demagun ja beraino joan garela, orain egingo duguna da goruntzioan, kruzeta moduko bat sortuz. Bukatzeko, egingo duguna da puntu berdinean orratza sartu, arian bukle modukoa utzi eta erditik orratza sartu eta korapiloa egiteko. Eta hau da, gaurko egunean erakutsi nahi nizuena, sobreilatua egiten.